urteetan emandako borroken ondorioan errepresio politikoa eta judiziala jasan behar izatea. Izan ere, hainbat kasu nabarmen daude egoera honen erakusleio nagusi direnak. Lehenik, Ezpala Gaztetxearen bigarren okupazioaren ondoren etorritako zigor ekonomikoa 51 gazte inguru ezarria. Bigarrenik, gazte mugimenduko hiru militante jasatean dauden 38.000 euroko zigor ekonomiko eta 5 urte eta erdiko espetxe zigorrak besteak beste. Aipaturiko adibide hauek helburu garbi bat dute. Sistema kapitalista eta heteropatriarkalaren aurka borrokatzen duen gazte mugimendua baztertzea. Bereziki, bigarren kasuaren berri eman nahi dut. Izan ere, lehen esan bezala, hiru militante hauek espetxe zigorra jasateko arriskuan daude. 2015 urtean, Tolosako inauterietan gertaturiko liskar batzuetan oinarritzen dira honelako represioak justifikatzeko. Zipaioek alboko tabernan bateko liskarra aprobetsatuz, Tolosako herriko tabernara gerturatu eta egoera tentsionatu zuten liskarrak soltarazi. Ondorioz, liskarra hauek aitzakipean gau hartan, bertan, eta bi orduren diferentzian, hiru pertsona atxilotuak izan ziren. Baliorik gabeko frogak oinarri harturik. Oso egora larrian kokatzen da Toloseko gazte mugimendua. Hiru militante etsaiaren atzaparretan erortzeko zorian baitaude. Hori dela eta gaur ona bertaratu garen herri mugimendu, gazte mugimendu, zein eragile desberdinetako kideok, egoera hau salatzeaz gain, honi merezi duen erantzuna materi begira plataforma sortuko dugu. Beraz, gure borrokarekin bat egiten duen orori deialdia zabaltzen diogu. Hurrengo asteko asteartean, Iraiak 20, Triangeluan arratsaldeko 6etan egingo den aurkezpenera azalda dadin.